Martxan da Euskaraz Talentua Gara proiektu pilotua Gipuzkoan. Proiektu integrala da, ikasle, ikastetxe eta lantokiak besarkatzen dituena. Ikasketak euskeraz egin nahi ditut. Orain arte euskeraz ikasi dudanez, lanbide heziketa ere euskeraz ikasi nahi dut. Nik modulo erdixe euskeraz indet eta nahiko nuke praktikake euskeraz egitea. Helburua lantokiko prestakuntza eta duala toki gehiagotara zabaltzea da. Ikasketak euskaraz egin ditu, eta gustatuko litzaiguke enpresak laguntzie pixkat ikasketak euskaraz egiten. Duala euskeraz egin nahi nuke. Laneko prestakuntza euskeraz egin nahiko nuke. Arloko praktika onak zabalduko dira. Baliabideak emango zaizkie lan prestakuntza eta duala euskaraz egiten dutenei edota egitera animatzen direnei. Euskeraz lan egiteko baliabideak badauzkagu. Horien artean, hiztegi teknikoa, lan-tresna informatikoak euskeraz erabiltzeko aukera edota hizkuntza paisaia euskalduna. Guk bezero eleanitzak ditugu. Horregatik, zerbitzua hizkuntza ezberdinetan ematea aberatsa dela iruditzen zaigu. Horregatik, euskeraz dakiten ikaslea behar ditugu. Ikasleek euskeraz jakitea enpresantzat ona da. Lantokiko prestakuntza eta duala euskeraz egiten duten ikasleek ezagutza berri bat ekartzen dute. Orain arte lana euskeraz egiteko prestatu naiz eta horrela egin nahi dut. Lanean ere euskaraz egin nahi nuke. Lantalde euskalduna daukagu eta komunikazioak barrura begira euskera hutsezkoak edo elebietakoak izaten dira. Kanpora berriakoa berriz eleanitzak. Horretxegatik langile eleanitzak behar ditugu. Euskera sendotzen laguntzen digute ikasle euskal hiztunek. Proiektu pilotuan izango ditugu hizkelan, autodiagnostikorako tresna, geomapa, hitzaldi tertuliak eta entzute elkarrizketak. Euskara balio erantsia da lan munduarentzat. Euskaraz talentua gara.